Zorionak zuri. Ez du balio, berandu pasat ez du balio. Ez? Ez, izan behar da bezpera. Ez, baina, sorte txarra ematen dagoena da, lehenago espazia. Hortze bat, beratzi egunetara ero ez dau, tarte bat, beratzi egun baino lehenago zoriondu aldada. Zigorre urte betetik izan da, pasada. Zapatuan izan zien 50 urtetxo. Bai. Horan, txo esaten bozu gutxiago ematen da belako. Baina gira destu nabaritxo zer, da? Ez. Bueno, nik ospatzeko, astelen gozuak dauzkagunez aurretik, ospatzeko ekarri hotzut, gozo bat. Eta kasunetan, engo itxugu torrada batzuk. Baina, apurtxo bat berezisek, zen joango di espeziatuak. Aztu injat kandelak ekartzea. Holan 5 eta 0 bat, baina, bueno, lortuko itxugu. Beratzi egun ez haustazu daukagula aurretik, ez? Ez, ja pasada, ja ez, hori lehen zan, lehen garai batean, baina oinez. Ez, gaurko postrearekin, ja, benetan, Patri, eskertzen dizut, opari batein nahi baduzu, bizikleta bat berria. Zerako exigentziak, bueno, momentuz, oparitukotzut, errezeta honen, pausuak. Venga, bota. Lehen nabizi arrautzak nahasi eta esnia pixkanaka gehitxu ron erdixakin batera. Brioxogia labeko erretuio baten jarriko eta gainetik esne hori botakotzau. Utziko 5 minutu alde batetik eta 5 minutu bestetik. Bitxartian eingo astigar siropa lapiko txiki baten kosinau ronakin batera 5 minutuan, gero larainan azala birrindu, berosokua atara eta guztia jogurtakin nahasi, eta beste gopor baten azukria xinataraniz birrinduakin nahasi. Gero sartagin baten gurinan erdixa jarri, eta torrada ingo buelta eta buelta. Azkenik 5 minutu erreko 200 graduan, eta gero ogi torrada horrek pasako ditugu xinataraniz azukretik eta laranja jogurtakin zerbitzatuko dugu. Eta gero, astigar jarabia jarriko zau gainetik. Beraz, espeziatu eta bada goxua. Beraz, hasiko da, biltzen, hori, esnia, arrautzak, ron apurtxo bat. Gure euskal ogitorradetatik ezberdintasuna da, izango zen, frantziako berzio, hori ogi galduarena, opain perdu. Eta hor, nik egia esan, nik betiko gure etxean torrada beti izan dira betiko modu. Ogia, berdin da, saltzen dutena horretako berezia, briotxa, ogi zarra, azkenean horretako ziren torradak, betiko bi egun zaukan ogia erabiltzekoa. Gure etxean beti izan esnia, kanela eta limoiakin eta azukreakin berotu, irakin, eta epela zegoenen erdiotza, ogiari bota eta ondo zurgatzeko hori, ez? Gero, arrautzak irabiatu, handi pasatu eta frejitu. Hori izan da betikoa. Baina gero egia da, honen abantai esan dezagun, poin perdu, ogi torra dagoena da, ja dena bera daukala. Hau da, zaporea emateko erabiltzen dugun naskedan sartzen ditugu arrautzak esnea, nahi izan eskero, inaldugu esne hori berotu, jengibrearekin, kanelarekin, vainillarekin, limoiarekin, eman gu nahi dugun zaporea hori da. Nik kasunetan zaporea eman gotzatena ron apurtxo. Patxarra. Apurra eta beste ezin baruzu. Bestia da, astigar jarabiakin hori gero itxeko... Tapixoa gehiagoz? Ez nire esan dugu, mongo digo. Biko jarakadatxo. Horretan, eta ja gero esnia eta arrautzak eta azukria bertan daukagunez, azukria gozagarria, ez dugu zetan gero arrautzati pasatu behar. Hori da. Patrik ingo duena, ez? Ero hartu eta sartaian inalda gurinetan pixka voltea eman, ero baita soplete batekin inalda, azkarra aldera itea. Orduan, bera abantaia baditu eta nik etxean egizan oin egiten dudanean, berzio hontan egiten dut, Eta gero guk egisa esan, azukria, beste ez da gongolan gozo-gozua, alde batetik brioxaia bauka orean azukre desente, hemen ez dugu azukria botako, ze gero azukretik pasako dugu. Azukria kanelatik, azukria eta kanela izaten da gure ogitorra denoa nazketa nagusisa, digingot, txinatar anixakin. Hola, nizardunakin. Kanela beharrean anis puntu izango, zaporea anisan izango. Anisana, gero laranjana, ia zeren zaporea aurkitzen dut. Anisak egia esan, anis txinatarrak, izar formako horrek, zaporea hundia ematen dio, eta, gozogitzarako interesgarria den zerbait, eta gaur egun, gure dendetan, lortzea, erresa den zerbait, garai batean nigoratzen naiz, duela urte batzuk errezeta nahi izan nuelain, anis txinatarrarekin, eta enuen aurkitzen inundik inora ere, orduan ez zegoen internetiatik eskatzeko aukerarik, eta, erotuta ibili izan itzen, da azkenean lortu nuen ala nola, ez da inundik Bilboko dendan batetik gero lortu nuen, baina kostatu zitzaidan, benetan, Ontxe, holako, denda produktu asiatikoak eta dituzten dendetan, hor egon hori da, zeurak erabiltzen daue, zapori emoteko arrozeri, eta berez, bertan izate dituzte.
Guk, esan txorienen ja hainbat berzioin ditugu honenak, tropikal bat badaukagu egin da, dala erabilita arrautzak eta esnea beharrean koko esnea bota eta lima asala bertara bota, eta esan oso goxua geratzen dela, gero beste bat badago daukat, tradizionala briotxa eta hori, eta gero hori bai, gozogile krema batein almendrarekin, hori gainetik jarri, behin sarteiti pasata gero, eta gero hori karamelatu, azukre pixka batekin botata eta karamelatu. Eta, egia da, gaur egungo jatetxeetan, juten bagara, berzio hau da gehien bat aurkitzen dugula torrada moduan, neiko oiko bilakatu da, nik uste dut Euskal Herrian jun izan naizenen jatetxeetara, eta aurkitzen duanean, gaina gustatzen zait, orduan eskatzen dut, bada gauzat eskatzen duela, izaten dute jatetxeetan, Eta hemen garrantzitsua da, lehen 5 minutu ero, baina ondo bustita jun behar da, ogia, ondo zurgatu behar du. Eta briotxarena, da gaur egun modernoa, gari batean zen, ogizarra berrera biltzeko errezeta, ba? Hori da, aurreko eguneko gisa da, horrekin bebai, aurrekoa, edo du lastebetekoa. Hori da, beraz, hemen jarriko brioxa alde batetik, 5 minutu bakitzu zelan kalkulauko itxutan. Denbora nahi, esartu ala zehazmeaz bost, akordatzen garenean buelta eman, da, listo. 5 minutu kalkulauko itxut. Hemen jarriko da alarmia zegointxe, beste 5 minututan, joan bida bitu. Zu ertainean, jarriko alde batetik, astigar jarabia, karamelu bat izango bezala gainetik, hau, estatu batuetan eta olako French toast deitzen dutzena, edo ogitorra frantxesa deitzen dutzie, bertan botatzetzea astigar jarabe pila bat gozaltzeko eta holan. Orduan, ni gustatzen jate da, azukre puntu bat gustatzen jatena, pila bat, baina guk, beste ikutu bat eman gotzau, eta ronpixkat egin. Ronpixkat, bai, botako zau. Beraz, ron hau, barrura, eta honei eman gotzau bai oin, 5 minutu. Hor badao, aurkitu dut, Patri, jatorri euskalduneko hor sukaldarioa badao Frantzian, Frantzia iparraldeanan, Filip Etxebest, eta antza aita sukaldaria eta iparraldekoa, eta bere ogitorra da antza oso famatua da, eta atara behar dut, ze berezitasun omen daukan. Klasikoa da. Ez dakit, bere ogitorra da oso ona dela eta ezaguna dela irakurri du bakarrik. Ez nahiz zehazki holan sartu ze berezitasun daukan, baina izan gaur egunekoak gehiago, nik korretzen nahi sasoi batean, zala boi ogia, hauek erabiltzen zana, esne ogiak horrekin jaziren 2.0ak, baina gaur egun nik uste briotxa, jentia egiten du briotxa, lodiera nahi duen lodiera ematen dio, eta, esan bizio, bizio, txiki bat. Brioxa hau erosiot, horrek moldetako gixetan eta torten dienak, baina brioxak. Aukeran niretako fine gixak, nahi gengo nitxun. Bai, nik erosten duan da norberak moztu behar duena. Horreko nadie. Horan mozte itxuzu, zuk nahi dozen tamaina. Egia da, okindegira juten izenean, niko itxura daukat, juten ez okindegi batean, non, iten dute, ogi ekologikoa eta bertakoa, eta baserriko ogia, ez da. Eta, ez diate galdetzen, baina moztutan edo eskatzen dut ogi, eta jende pila batek gaur egun moztuta eskatzen dut. Nik ogisa haundixa beti eskatzen dut moztuta. Nik nahi du momentuan, zegatik, bestea lehortu lehenago lehortzen da, noski? Bai, baina ez dakit, errexaboa da eurak itxotzue makina berzi batekin, da forma... Ja, baina ni bezain ondo ez dute mozten. Osea, nahi dut esan, ez diote ematen nik behar, nik nahi dudan angulo ematea oso garrantzitsua da, ogi bati ez badiozu emoten, angulo egokia, bakizu, ogi hori fermentatu inaldala eta galdu iten dala. Zueko sinestuta esaten bazu, jendiak egia dara. Esan miratzen, ez esan horre gauza gure ikusen zure bestera igual sinestu ingo dabe. Hemen txaukau martxan... Bakite nire gauzen erdiak sinestu erdia. Martxan astigar jarabia ronakin. Hemen jarri dugu azukria, eta gero azukria zaporia emoteko ogitorradak pasatzea itxugunean, frigitxu eta holan, botako? Txinotar anixa, edo, izarra. Oso, no? Beraz, hau, kafia etzeko olako makina baten. Salduko dago, nik aniz txinatarra ez da sekula ikusi, eotuta. Zerbaiteatik izango da, hori ogiana moduan. Izango da. Ez, onantza itxi? Hola. Harrapatze aldo. Txikituko.
Bueno, jogurta zen ekarri duzu, Biteli? Jogurta nik ekarri dut, holan, zapore desberdinekin gabizela, laranja, anis txinatarra, rona da, ekarri dut hauntzana. Oso ondo. Krematxuagoa, zaporetxuagoa, digestiorako eta hobea dana, hauntz esnea erabatzen, bueno, truko hon bat. Kroketa mundiala egiteko, hauntz esnea erabili. Ero ardiana. Hauntzana barik ardiana. Zaporia bebe eukiko da, gustaten batzu hauntzan, ez da zaporia? Baina kroketa batzuetan, Patri, ardiana ez da inbeste nabaritzen, Osa, zapore aldetik, baina dauka esne zapore gehiago. Zato baina normalean kroketak gehiago hartzen dute, zu bota diozunan zapore, urdai azpiko bota badiezu, onjoa bota badizkiozu, bakaiagoa bota badiezu, zaporeak gehiago izango du horrena. Honek, anisa, Anisa zura mamak hartzen zuen hor likoriak. Ez, gure haitzen anisa, haitxak erabiltzen zain anisa, eta baiko zertako, ez? Zetako? Zertako erabiltzen anisa. Roskiak iteko? Ez. Venga, tik-tak. Patxara nahiteko? Tik-tak. Oso ondo, bigarrenean. Oie, roskia be, eta aukera hona zan. Eskarri zen roskia. Bueno, San Blas opila. Bai. Alez egiten duen San Blas opilean, anisa botatzen dio, baina anis berezia botatzen dio. Justo hau da, Urbasako, basarrenetan jasotako anisa erabiltzen du, eta... Hori be, sinistin bida be. Jola, begiako da ingenio... Bueno, San Blasak anis gabe ziren izango ezer, eta horre ere erabiltzen den zerbait da. Bueno, eta esnera bueltatuz, hauntze esnea, jogurtak gaur egun gero eta gehiago ikustea ohikoa da. Nik uste dut olan dendatan eta... Nik juten denda ekologikoan beti daukate, baina supermerkatuetan ere aurkitzen dira gero eta gehiago. Nik uste dut, ja, denetan... badaude olako erresa da aurkitzeko. Normalian behitxu bitzizu osagaiak. Zen niri hauntze hau esne duen jogurtak da pia gustatzen jat, baina batzuk merketzeko edo ez dakizegatako, igual jartzen dabe 150 behiana da gero 150 hauntzana. Honek alarma indozte, berez? Hori klasiko handi bada. Listo, alde batetik, eta honek tokatzen jako, buelta emotia. Eta 5 minutu ez badira, ez da ondo berdin zuzgatzen. Gozogintza oso exakto izan bidala, baina, kasu honetan, esain beste. Bueno, gaur egun, zorionez, torrarak oraindik inda ez dakit saltzen dituzten. Salduko dituzten nomen bai, seguru saltzen dituzten lainda. Nik arategi baten ikusi ditut. Bueno, jogurta garai batean etxean egiten genduen. Zeinek ez du izan, nik egon zen garai bat jogurtera etxean ia denok izaten zutela, ero jende askok, eta egia jogurta egitea ez da horren zaila. Eta hauntz jogurta inaldugu, ardi jogurta, eta gaur egun hori egiteko badaude honek esne freskoa saltzen dutenak freskoen atalean, ero juten bat gara, eta olako bat hartzen duzue, esne osoa izan behar du noski, eta olako bat hartzen duzue, eta behar duzue esne litro bat, gero jogurt bat naturala, eta ezer gehiago, azukre pixka nahi bai duzue bota, hor kontua da, ez dauko asunentzako jogurtera erongo da jentea, jogurteraik ez daukana. Ero, krokpota baldin badukazue, krokpotakin egin alda. Bai, egin alda. Nik jogurtera baukat bat, eta erosin hauen olako, lehenko gunean fanzan hastean, berdina esan atzun. Honek, bigarren eskuko plataforma honetan, ze jende asko dauka zarra ez dago erabiltzen, eta saltze ditu 50 eurotan. Eta makina honak, jo. Da, berez, holan, ez dakit gure bosu jogura itxia, da espresuen nahi bat, barrixa erostia, da igual ez tozuela erabili, bigarren esku erosi. Nik lapiko askarrean inda dauka froga eta lapiko askarrean ateratzen da bai? Bai, kontatu gizut. Lehenko eta behin, inbar dana, esnea fresko bat erosten duzu, eta 58 gradutara berotzen duzu. 58 gradutik gora ez, hor jogurta botatzean, zero jogur bat, esne litro bati, jogur natural bat, 125 gramo botako dio geniake. Jogurt ona bada, hobe. 58 gradutik gora baldin badago, hor dauden bakteriak, hori hartzitzen laguntzen dutenak, hile egiten dira, ez zaizkigu intereseratzen. Nasketa hori egiten dugu, ez? Bai. Gero, lehenengo inbarko sana zan, hartu lapiko askarra urez bete, tapa jarri, eta irakin. Tope. Emate, tutua altzatzen danean, utzi tutua geisten, ustu, kendu urro hori, eta lehen egin dugun jogur nasketa hori, esneak jogurta, potetxotan sartu, eta lapiko askarrean utzik urgabe sartu. Eta gero, toaia bat, manta bat, gainen jarri. Itxi sukaldean
beroa. Utzi sukaldean toki epel batean ero, eta... Laba barruan igual. Bez, labean ez da, bueno, laba barruan, baina itzalita, Itzalita hori da. Osa, guretu esan hori. Bai, kontua da, jogurterak eta egiten dutena da, 45 graduko temperatura kontrolatu batean izaten dute, hori, 10-12 orduz, ez? 8 ordutan behiten dira, baina, esaten dute 12 usten baduzue, hobeto dala. Eta nik normalen etxean 10 ordu ero egin izan dut. Eta egia esan, horrekin lortzen duguna, lapiko askarrekin, antzeko temperatura mantentzia ordu guztiek. Eta hasieran gehiago eta gero pixka jetxit. Jogurrak, zenbat kontsumitzen dozuna, arabera, zen ere etxean jaten die, itxako saltzeko, baskalostien da afalostien. Jogurrak guk asko jaten dugu. Beraz hori, edo astero iten dozu, edo iten dozu behin nolan, zehuze, exotiko bezala, baina ostras, rutina hartzia hori astero itxero. Baina baldin basara jogurta jateko, eta egia esan etxean indako jogurta, eta zure konfiantzazko esnearekin, da holan. Desberdintasuna bada. Eta presioan batez ere norberak egiten badu, asko. Ze gaur egun jogurt oso ona daude, baina normala bere presio dukat, Ero gehien bat alderatuta besteekin. Igual agian ez dana normala da, besteak horren merkeak izatea, ez? Orduan... Ze batzutan eta ikusten zu, 89 zentimagatik 12 jogurt ez duzu, joven. Hori da... Ez jate zenbakixak atabaten? Bi hogi barra 40 zentimogatik bezala. Oso ondo, hartu. Zu horrekin hori jatean egozu, bajan. Orduan, baldin bazarete jogurt asko jatekoa, Patrin etxean bezala, eta, ez bazaizu importa, holako, tokia baldin baduzu ez hori etxean gauza askotan aipatzen duen zerbait da, jogurtera bat izateko tokia baldin badukazue, ohitura da, gaina, inbar duzuena da, azkenengo jogurra erabili baino lehen, azken jogur hori erabili, berriro beste txanda bat egiteko, ez? Beste probiotikoak erosi, baina azke hori azkerbean baina ez du merezi probiotikoak erostea. Norbe, jogur batekin, eta gainera... Nahiko. Beste, jogurt, esaten kimikoa, baina beste normalagoek saltzen dituztenak, horiekin ateratzen da, Ez duela izan behar zer dan ekologikoa, erolako on bat erabiltzen baduzu, baina jogur normal batekin, natural batekin ateratzen da. Horrekin nahiko. Hemen jarri dut behitu, laranjan, alde batetik birrindura, dan aprobetxa dugu, eta beste batetik sukua. Hau gero ingo jogurrakin, nahasi jogur hau, ez da etxean egiako, baina gero, zigorrek ezagoztanakin, igual jogurtera egautzaken du, eta igual aste honetako jogurtak horrekin egingo itxugu. Nik ez dauko jogurterek etxean, onartzen dut. Baina egia da, badaukat olako robot tramankulo handio bat, eta horrek bebai, 2 litro tanda batean egiten dizkizu jogurra. Badauka jogurran egiteko aukera. Badau, eta hona ateratzen da, etxean gero, ateratzean gero, estura pixka galdu egiten duela, baina jogurtak normalen irabiatuta jaten dugu, ez? Eta gaur egun, hori jogurt erangarriak saltzen dituztenak eta horrek, nik hemendiko mendio bat, ez eukiteko etxean jogurtak eratekoak eta jogur normalak, hartzen duzu jogur normal bat, eta beti egin izan da moduan, minutu baten astindu holan, eta hori da, jogurta erateko, zuen seme alabei erakutzi, hori jogurta erateko da, iten zaio koska hemendik, krak, eta eran iten da holan, da zoragarri. Hemen gero botakotzat beste jogur bat, ze nikon hau nahi dut, testura krematxu hau aukitzea, baina jogur batekin igual suku geixegi botakotzat, beraz, gero oskaiura joango naz, beste bat. Mosketa bat eitzen dugunean edo, eta ekarriko jogur geixau, erakutziko zuet, testuria apurtxo bat aldatzeko. Beraz, baukabia. 8 minutu bakarri doa, Patri, ezin dizu... Bost, esan datzu, dorrek geixegi. Baina 8 guztira. Lehengo 5 gehiago ingo hiru. Nik uste dut prest dauzela. Gero, hemendik ogisa sartaginetik, gero azukretik pasako, eta gero zerbitzatuko dugu jogurtxo horrekin, laranja zaporiakin, eta ronna eta astigar jarabeakin. Beraz goiaz sartagin bat topatzea. Aniz aipatu duzun hortan, nik ekarrizkizut beste, 3 aniz ekarrizkizut. Hemen dago aniz txinatarra, oso gintzan da erabiltzen dela, infusiotan da, bebai oso interesgarria dan zerbait. Infusiotan? Bai, hartzen da, hartu da infusio egin alda, eta ona da... Ondo etorriko jatzea, azkenean, olako pote bat erosiot, ez dakiz emat, hogei edo nauzkan da, zetako erabilikot. Digestioa hobetzen omen du, antiinflamatoria omen da, nik esate izut, horrirako teoriak esaten duen, baina interesgarria den zerbait. Eta, badago, aniz japoniarra, oso toksikoa dela. Bai? Orduan, nik ez da, zertako erabili gara, ez da, bizilagunen katua kendu nahi buzu, zertako, baina ez dakit, aniz japoniarra, oso ondo, toksikoa bada, ez da, aipatu ere ez egingo. Eta gure betiko aniza, ez, hori ere, normalean, hemen gehien bat erabiltzen dela, oso gintza kontuetan,
eta anis patxarra iteko erabiltzen dana. Baina, geixau, holan, esentzian edo alkoholian, ez? Baina, espezia moruan? Bada, hau anis... Bai, belartxua hori, bai, nik lehorrean ikusi izan du bakarrik. Bai. Eta iesan, bueno, espezia guztiki moduan, neurrian erabile. Ze gehiagi bota eskero, osate igual izorratu inalduzu, orduan aukeran... Osigorotxo ez, Ia eskakun apurtzan. Ez. Eskaku apurtuko ez. Bai, hemen ondo gehiagi busti eskero arriskoa dago apurtzeko. Bai, baina ez. Gutxi egon da. Eta horretako bebai arriskua, apurtxo bat ekideteko, lodixo hau aitzen bozu, arrisku gutxi hau apurtzeko. Beraz, hau gomida 2 minutu alde bakotzetek. Eze tekniko etorri zen denpora kontu. 5 minutu, 2 minutu, gramoa, gora, gramoa, bera. Gero buelta mateko igual txiki honekin beto? Bai, nik uste beto gondatu. Bueno, esatzera, da, txikisa falta motot. Ogia erabiltzea itzeiten ari gane honetan, hemen karri izkizu, bueno, klasiko handiak, zekizakiak azkenean ogia beti berrera bili izan du, ez? Gaur egun izango gara, bueno, bakarrenetakoak ogia sobratzen danean bota egiten duena, baina hori garai batean inoiz esan egiten. Euskal Herrian zertako erabili izan du? Bueno, beraka sopa. Ogitorra egiteko. Beraka sopa. Gero, edozein saltza ero loditzeko ogia erabili izan dugu. Berdin da, nik txipiroiak bizkaitar saltza, nik hori danei ogia botatzen dira. Badau, antzinako liburuak eta sukaldaritzako liburuak hori parabereko markexa ez dakizein. Eta hortako errezetan, oi asko gixatu bat, eta jatzotzula, ogi pusketa bat. Irina biharrian, gaur egun, loditzeko dako itxuria harto almidoia, irina, baina garai baten basan, ogi pusketa bat. Hor, Kataluniako errezetetan, zenbat erabiltzen da, almendrak eta ogia apurtuta. Bai, frigitxuta, olixutan, eta... Loditzeko. Gero motraiuan. Hori da, loditzeko. Azkenean, ez dakit, gure hainbat legunean, Bilboko jaietan egin nituen txipiroietan, gen euskan amartzeliako, berez izan zen, aurreneko urtea, 3. urtea prestatzen aurrea Baskaria, eta amartzeliako geneuzkan, eta inbehar izan genituen txipiroiak saltza lodituta hartu almidoiarekin. Zer nik hartu almidoia behar, nik ogia erabiltzen dut beti txipiroien saltza loditzeko, eta, bueno, kasu honetan kontutan izan genuen kasuela bat egitea, honekin hartu almidoiakin loditakoa. Egi esan, barazki piloa bota genion, eta gero hartu almidoi puntatxoa bota genion, bakarrik, loditzeko, baina zuen behar. Bona, esan bitzu gauza bat, jaixetatik. Zer? Joan zen hastian, lehenengo zeratan, atara ginen gubixok betaurrekoekin. Bai. Eta nik orduan argazki bat ikon nauen Instagramera. Bai. Eta esan nagoen, zelako flowa. Horako zehose. Eta batek erantzun zuztan, bai, zuk ez dakit flowa aukiko zuen, baina zigorrek, aldo nik hitza eman flowa daukala, ze txosnetan hori ikusi nagoen dantzan Bilboko jaixetan, eta hori flow ederra ala. Ez, nire nahi ebilia, nire nahi bizkixa eta zitzen dezu. Joder, ez da gelditzen. Ez hausti, ibili zinela horan flowak indantza itxen da... Bueno, ogi kontuekin jarraitzen dugu, eta ogiak purean, zer botatzen diogu gure seme alabei, Patri? Ogi txigorkiak. Ogi txigorkiak. Zein ez aizki gustatzen ogi txigorkiak. Hori, hortarako lehorra. Bueno, eta ogi birrindua bai, basauen garai baten, nire ize baitziarrek itxen zabela, hori, ogixak gorde, holan zapizko poltza baten zaukala, eta gero, aztian behin edo 2 astetik behin, han ibiltzen ginen, lehen guzueneko eta bisok, Lehengo hastian zertaz hitz egin du partire, nik esan izun, egin duen budina, flana egin nuen, da niri zein gustatzen da, erabiltzen dana bat, egindakoa kroasanarekin, olako ogizarraekin, ogiarekin ere, budinak egiten dira hartu, eta azkenean zen, ez botatzearen, hartu, gero nasketa bota, azukrea, esnea, arrautzak, eta kanela zerbait zapore emateko, eta hori zen, zoragarria ere, ogi lehorrarekin. Betxu zigor ze itxura daukan honeia, kurruskaritxo dau, urre kolorea dauka, eta ontxe justo puntuan dauela, pasako azukretik. Lehen hau botako, ogi apurtxo gehiago, ze hone bixak? Hau pixka bada, frantzez pan perdu eta euskal ogi terradak, euskal pien arteko zen. Hori da. Pan perdu hori eta nik, azukretik ez da pasatzen. Azukretik pasatzen duen leko, eta gero, sartaian egiten dut, eta egiten duena da, gurin oso gutxikin, eta egiten duena da karamelatu. Orduan egiten duena hor, geruza hori karamelatu. Bueno,
ondo geratzen da, oso. Bueno, nik eneken nuen ezautzen zen, ogi garagardoa. Ogi garagardoa? Bai, hartzitzeko garagardoa erabiltzen den, ogi lehorra esarrakin iten da, erabiltzen den, badao bersio bat, nun garagardoa iteko ogia erabiltzen duten. Gero, ogi ñokiak, ogi lehorrakin erabiltzen dituzten da, eta egiten dituzten ñokiak, bai? Ah, ñokiak? Ñokiak, bai. Hori da, Italiako errezeta bat, molatxua, patatakin eta? Molatxoak. Eta hori esek, ez da egite, beste hon batero okurritzen mazaizue, ogia zertan erabili, pila bat daude, bai. Bueno, hau, hartzai ogi mamiak, aragi boletan, bai? Aragi boletan, lo ditzen gero, erabiltzen da, hartzai ogi mamiak hau urdai azpikotan da horre frigitutakoak ere, bai, kontua da, ogia berrera bilimar da, ogia erosi, baina ogia esaten dugunean, ogia, ez hor ogi moduan saltzen dana asko, gauza asko, eta, bueno, ogia jan. Eta ointxe... Gizendu, denak gizentzen du. Ogiak ez da gizentzen, zu gizentzen. Eta bitartian, bueno, guk ogisa ingo duna ointxe kosinatu, alde batetik da bestetik, eta segitxuen etorriko gara, esan dakoa, jogur bat gehiago ekarrikot, hau, apurtxo bat loditzeko, jogur bat edo bi igual bia ditxot, eta etorriko gara, gure ogitorra da, zerbitzatzen eta jaten. Bikain. Bueno, otako zau jogurra gutxinaka. Gehiago ekarri dugu. Gehiago ekarri dugu, eta hi hartzen dauen. Biteli, jatetxetara juten zarenean, ohitura daukazu erreserbaitekoa? Izan zein izan. Zegoi mailako eta olako bat jentea badauka, kultura hori hartuta bada ez bada, agian tokirik ez dauka. Baina euskaldunok badaukagu, hori improvisazioaren kontu hori azten zara lagunekin pote batzuk hartzen da, afaltzera jungo bat gara. Eta eta agertuan bat batian da, lau lagunetzako tokirik bai. Eta gaur egun gertatu alda, esatea ez. Eta egia da, jatetxek eskertzen dutela, jatetxen dago laguntza handia da deitzea, baina plana inda baldin baukazu, lehen bailen deitzea, gero osai genero erosteko garaian eta dana prestatu daukiteko. Bi izaten bagara edo hiru edo igual, ez dut erreserba ditzen. Batzuk gainera ez dago erreserba onartzen bez. Hori baita, beste bada, ez dituztela hartzen daude batzuk. Eta beste batzutan, bueno, zuk esan duzu, jatetxea izan zein izan. Depende, holan, bokaio batzuk izaten badie, braba batzuk eta zeo lan harina informala, ez dugu erreserba ditzen. Baina bestela bai, azkenean laguntaldia bai, haundixa gara, eta orduan, ez poso abisatzen, azkenengo momentuan 10 pertsonandako maixa, zaila. Bai, 10 errandako, ez da biko maiba bezala, lauko asko jota. Baina, bikotien noien nian horan, igual, azte buru pasa, ez dakit, olako ibilbide dititen edo, ez duen kagatzen. Hor da, hori, eta gero beste badago, bueno, polemika pixka badago, ez? Ordaintzarena ero ez, erreserbaiteko garaian, aurreratzeana, ez da, diru bat, laro eta 10 euro. Eta jende batek gaizki hartzen du hori. Nizen eizu, zuk hotel bate hartzen baduzu, lehena ordaindu behar duzu, ez? Kampin batera jute mazara, askotan, lehena ordaindu behar duzu, ez para dena eren batero. Eta hor, dena normaltzat hartzen dugu, ez? Jatetxeak ere, bueno, pilo bat hasi dira horrela. Erreserbaiten baduzu, oso ondo, itzazu, sarrera bat orain 50 eurokoa, eta gero ez basatoz, galdu iten duzu. Segia da, jatetxe pilo bati, gertatu izan da, hori, 8-10 laguneko erreserba bat, ero berdin da, laukoa bada, min gutxi egiten dizu, baina, ostra, beste jende bat kanpoan usten duzu, ez duzu hartzen, ze beteta daukazu, eta gero, ez ezkizu etortzen. Ostra, orduan, erosi dute generoa, jakin da, pentsatu zestorriko diena, eta gero horri irten bide bat eman da, zaio. Eta putxoa ez dakit. Eta, gaur egun, gauzatzuk normaltzatzen ditu moduan, hori izan dudan, egaldi bat hartu, ero tal bat hartzeko, dena ordaindu beharra lehenengo, eta, bueno, haizu, jatetxe batean, erreserbaiten bada, aurreratzen ez dizut esaten dena, baina erdia ordaintzen esatea, bueno, gutxi gora era gure menuak izaten dira, 100 euro, orduan, 30 euro ordaindu. Bai, nik normalian hori ikusiot, portzentaia izaten da, 20%. Ni udan Etxebarrin egon nintzen, eta hor, ez ginen ordaindu, SB, ze lagun batekin soskun erreserbia, baina Michelin izar baten erreserbatan eta nik entzu batzutan 100 bai ordaintzeko aukerea. Eta Etxebarrian ordaindu izan du?
Nik bai. Bai, ez dizu... ez di kobratzen da. Aurrengoan zurekin joango naz, ezostasuna bixau da mutil. Baina, egia da, eta egun baten, horren inguruan hitz egiten da batzuk ez zeuden adoz, da nik izan, aizu, zuek egiten duzunen beste edozein erreserba, normalean, uneko txiki bat ordaindu egiten da, eta normaltzat hartzen duzu, jatetxe batean berdina. Nik pentsatu normala da. Bueno. Estana normala da. Hau horrela ustea platerean. Bai, ez da. Honen itxure esamin habe, baina bai goxua dau. Hemen botautza azkenean jogurta, larainana, botautza astigar jarabea gogoratu ronakin egin jogula, eta, espezia pila bat. Hemen txegure ogitorra da espeziatuak. Bueno, biara... Hale, ba. Hau bakizu zeina zauten nien, honetorra da izoski batekin lagunduta. Jo, baiet. Izoskia da, torra dauen lagun ona. Eta izoski gabe ere. Bai, jogurak kontraste gona itxautza, Bai. Osoa. Eta nabaritzen da, Anisa, pila. Pila. Ondo, puntuan. Puntuan. Ez da exageratu dan zer. Bai, gaina dauka hori, gurina, anisa, azukria, gurina, zapore danak? Bai, honi, holako zumo freskagarri bat orain, lagungarri moduan, torriko nintzaioke. Bigera. Zuk ekarri oso bat? Noski. Hala, ba. Bestu enuk esalduko ez dela. Boi esitera orduan. Aurreratu ezala, musika sopa hotza prestatuko. Eta, sopa deitu diot, baina sopa barik olako zuku antzeko bat ingo dugu. Krematxua geratuko da, niko lan lodia, eta, lehengunean musika erabilik genituen, guk gaur ere musikak ekarri ditugu, eta, errezeta honen prozedura, hauxe da. Ura eta azukrea lapiko batean hasi, kanela bota, eta irekinaldi bat egin ondoren utzi epeltzen. Musikak zuritu, ataleta moztu eta gurinarekin salteatu. Almibarra, jengibrea, kurria, limoizukua eta musikatalak birringaioan sartu, ondo birrindu, iragazi eta oskailuan ostu. Eta jarraian, hotza eren. Orduan, lehen bizi, almibar normal bat ingo du. Almibarrak hemen hainbat ditugu, eta almibarraren temperaturaren arabera, gauzaterako erabilera bat, ero beste izango du. Erabili izan ditugu, itxeko merengue italiarra, eta beste hainbat erabileretan. Oin bakarrik almibar normala, gero moskortzeko erabiltzen dana eta horiteko, bakarrik nahi duguna, neurri berdinean, azukrea eta ura, 200 gramo bakoitzetik, gehi, kanela, nahi badugu limoia sala, ero nahi duguna erabili, eta baita, gero patxarrak ero erabili alditugu. Irekin aldi bat eman, eta listo, hori badao. Eta oin musikak ingo ditu dana, zuritu, ataletan moztu, eta gero salteatu ingo ditu gurin pixkatekin. Gero dena nasi, eta hola, egizan, fresko, gozo sartzen den zerbait da. Gainera, espeziatu holan jengiriekin, kurriekin, da horrek emongo zaulan ikutu politxa. Eta gisa da, dala modu eraginkor bat, jateko frutia, ez? Honek udan pila bat hidratatzen dau, eta pila bat elikatzen gaitxu. Eta gaina oso ondo sartzen da, egunien esaten dabe, 5 atal janbidiela, edo baliokideak, hau da, ez 5 angurri, ez 5 masusta. Baliokideak, pixuan, gutxi gora bera. Orduan behitxu, fruta jateko politxa da. Hemen sobera, holan, osasuntxu aldera jonda patri, egia da, musika hoi ja sukre, emango dut azukrea. Hor, almibar hori, pixkat, azukrea jetxiko genioke, ero beste gozagarri bat erabili, osasuntxuagoa izango zen. Baina, hau da, noizian behin hartzeko, ez da oskailuan euki, eta oskailu irekitzen dugu bako izan txoa trago bat emateko fresko dagoelako. Hau, postre, egia da, izan badaulako afari ero askari astun bat, baulako postreak, eta hau postre moduan balio du, zerbait ari moduan ondo sartzen direla. Eta hau bera, izoski bola batekin, holan jun nazten da, hori? Eta holako zurrupatzen juteko, primeran. Hori, oso modan jarri izan horan garai baten frutu gorrien sopa hotza. Horan, zerbitzatzen zabien igual jogurtakin edo jogur izoski batekin, eta horan hori martinena zan, errezeta hori? Martinena zan? Martinena zan, izoskia zan gaztana,
Eta gero, zuk Etxebarria aipatu duzun hortan, bere berzioa, remolatxakin, atazizun, ez? Remolatxan zuk, bada, berzio berdina, baina berak egin duena, frutu gorren, baina txingarran puntua, gehi hori erremolatxakin, eta da, gu postre hori Etxebarrin, nik egiten duen, eskontzatan ematen genduen. Horrena, nik uste hor nonbait etxean izango dela. Ekarri inbiozula, edo esposio ekartzen eri pasau, seguru dauka dela. Galdetu zoztien, zein da Etxebarritik geixen guztau jatzun gauzia, eta holan, inauen olako top 3 bat edo, eta bat izan zen, hori, jogurti soskisa, edo esnei soskisa barkatu, hobeto esan da, erremolatxakin txingarretan. Pentsagaten, puntazo bat, oso ona. Gero, meloi sopa bada, baina nik uste hori gehi hau gazira joaten, urdai azpikoakin, eta... Ostra, Martínez zeukan, meloia, almibar bat egiten duzu. Meloia hartu, eta birrindu almibar horrekin, eta menda ostoekin. Fresko, zehaino gozua. Hori izan bebaik, hori Martínez aurreneko liburuan, berak idatzi zuen aurreneko liburuan, erzeta hori badao. Eta holako zerbait txorienen indau gaura uste. Baitu, apuntatzo bebai, holan etxien itxeko. Eta koko sopa bebai, ez? Koko azkenean, fruta bada, baina esniata badauka gainera aragitxua da krematxua. Eta horrekin bebai, frutu desberdinekin, mangoakin, holan exotiko aldera joaten. Eta hori bai, ze goxua. Lehengunean, Patri, bakuzera eskein duen aipatu musikak erabile genituen, Zer? Musikan patxarra egiteko, ezurrak erabiltzen dira. Beraien ezurrekin musika patxarra egiten da. Eta bitxo, ez genuen... Petxea, ez? Petxea egiten da. Baina badakit, ezurrak erabiltzen direla, nik ez dut iniz, Eta ondo geratzen da. Bakitu zindan koktela... Orgasmoa zan, ez? Bai, musika hori... Likorea eta, usteot, limoia zala? Zerbait oso gozoa zan. Hemendik jendiak ez dago baietz. Gozo egia, gari batean, nik orain lagun badaukat hartzen duela kola edaria likor 53 hori. Nik ezagutzut usteot programian, baina nik badaukat kuadriako bat, Jon, Denisen kuadriako bat, ondan hobeto esan da, eta berak hartzen da, 53 likore hori, batiduakin. Txokolate irabiakiekin. Beraz, bueno... Hori bai dala, azukre, bomba, momentu batean. Hori merendola bat ola motatzea, bat batean. Saioa bukatuko dugu, edo erresetia, albiste politxu batekin. Ze, basabeien, pertsona bat, horako bigarren eskuko denda bateten, ez dakit, gauzak erosten edo kotileatzen, eta aurkitzu daue 17. mendeko euskal liburu bat. Bai, zera. Bai. Eta horre, ez zaukatena kontrolatua, eroan? Ez zaukaten kontrolatua, orduan hori Frantzian aurkitzu daue, eta hori ontsa dabiz ikertzen. Ze erosi daue bordeleko liburutegikuek, erosin daue, da ointxa hasi die, apurtxo bat ikertzen. Eta zan, apaiz batena, edo Elisa gizon batena, eta hitz egiten dau jainkotasunaren inguruan. Beraz, 1635 idatzi zala. Beraz, guain esarragoa. Apurtxo bat. Zukutan, irakurri oso zeozelan gomendatu aldosuna, o... Santi Santa Marian La cocina al desnudo, irakurtzen nahi naiz. Baina egia esan... Baina hori eraten manten dozu ondartzara, holan? Ondartzara, o mendira, o? Bai, tasatik ez. Ez dakit. Bai, horrekin, eta... Nik ondartzan ikusiko gana norbait, sukaldaritzako liburu batek izan dago. Baina ez dira errezetak, Ez da errezeta, Ez dira errezetak, ez. Da sukaldaritza inguruan, gastronomian inguruan. Bai, eta, liburu horre polemika pilat izan zuen, ze egia esan Ferran Adriakin piloa sartu zen. Eta, hau zan, esaten zuten, hori, Real Madrid-Barcelona pikea modukoa, baina sukaldaritza munduan. Eta beraien lagun izatetik, banetan, beraien artean amor... derbi bat. Bai, eta gehien bat, Santik egurra ematen zion honi Adriari, erabiltze zituelako, berak ite zuen sukaldaritza mota hori, ez? Ongarri pila bat, eta berak izaten, bere teoria, esan horren kontrakoa zan erabat, eta horre egia esan, egurra ematen dio, eta aina bere izena eta aipatzen du, eta hori, baina, liburua ondo dago, eta horrekin, pasatuko izut bukatzen duanean. Bitxu, pasea zu julen eibe bai, igual gidoian holan alda sartu. Sartu aldi gauza interesgarriak horre. Bueno, Patri, a ber, jengibrea,
Aukera dago baita almibarra jengibrearekin egiteko, rusteko eta hori. Baina guk ingo duguna da, jengibrearen... Jengibre desente. Bai, 10 gramo gutxi gara. Begiz egin dut, baina begiz. Gero hau, irestontzi batetik pasatu oso o zuzenean? Bai, hau irestontzi batean. Horregatik, busketak hemen doaz. Bestela, ez bagenuke gero iragaziko, hemen sartuko genuke. Gero, kurria utzak koiarak ala txiki bat. Ze jengibrak azkenean zuntz pila badauka, eta holan, zuzenean jarten bazu suku baten, askotan oso modan jarri da laraino sukua, eta gero sartzeutzi bebai, asenario bat eta jengibrea. Ni, ez dakit, ondo zukututa eta ondo badau bai, baina bestela, zuntza baldin badauka. Aritxoa geratzen dira, aritxoa, zer gaina da, jengibra dauzka aritxoa. Bai, eta desatxegina da. Eta oso desatxegina. Bale, limoi zukua, eta oin hauni, hemen pixka salteatu du, orduen ja gurinaren, zapore eman dugu, karamelatu inditu bere azukreak hor, bera zeuzkana, botako jo almibarra. Horatu bakarrekin dugula, irakinaldi bat, eta kanela, talpare bat erabile ditu. Eta, enjosu noiz baitz, ontxe, botatu duzula almibarra mertxiketan, enjosu noiz baitz mertxikak almibarrean? Hor, kontserbakuak? Ez dituten, bakite nola teoria eta hori, ez dituten izan. Ez ditute, eta egia esan, enteratu nitzenetik saldu iten dituztela eta merkea direla, esan nuen zetako ingo nikoa. Hola, arrazia dago. Guk, egia esan, gure etxian, zaharrondo badauzkago, itxarrondo badauzkago, baina pikundoa badauzkago, desente. Baina ez dago musikarik, gure inguruan nidak idala ez dago kaino musikarik. Orduan ez da, aranak bai, gerixak bai, eta horiekin gauzakin izan ditut. Nik pikuekin ematu ez da zuen bidixia. Bai, pikua egia da, gauzat, pila bat. baina hori da, sasoi oso txikia duka. Bai, ontxe? Biazte? Pikuak, eta gero bukatzen da, eta ez dago esterik. Bueno, hau. Barrura. Gero, tapa ondo eutzi, ze hemen zerbait beroa sartzen dugunean, Hiroshimakoa honen ondoan. Igual, trapotxo bato. Ez, da, lehenengo, eta gero ematen diozu. Bueno, hau, eukingo dugu hemen, nik gomendatzen ditut, 3-4 minutu ondo birrintzen. Hori pasa ondoren, iragazi eta gero, oskaiura sartu, eta dastatu. Hala ba. Holan ikusita, mango ematen du. Bai. Horako mango lasi bat, indian itzen da bena. Ba ez, hau da gure musika, sopa hotza, eta oskailuan ondo ostu ondoren, hemen dastatzeko prez. Txin. Boka jengibrian nola neusaia, Bai. Zego xua. Nek ustatu nahi, itzen daula bikote ona, Holan kombinazioa. Hau jengibriakin. Kurria nikutu txikia, azkenian gero dator. Nik kurria ez dut atartan. Ez, baina. Geixo hartu dikot. Bixar martitzena. Eta hemen izango gara. Zigor eta Patrizia eta Zigor. Beste bierrez da oso goxotik. Zuek, gurekin, mesedez. Ondo izan. Agur.